Gaur, denbora pizka bat hartuko dugu Paskoaz hausnartzeko. Paskoa, mirarien jaia sermoiaren izenburuaren bidez. Goazen irteera liburuko 12 kapituluko 11 bertsoa. Honela jango duzue. Gerrikoa loturik, oinetakoak, jantzirik eta makila eskuan, abiatzeko prest. Presaka jango duzue. Jaunaren Paskoa baita. Gau horretan Egipto osoan zehar igaroko naiz, eta hil egingo ditut Egiptoko lehen seme eta lehen abere kumeak oro eta neure epaia emango diet Egiptoko jainkoei. Hala ni jauna. Odola izango duzue ezaugarri etxeetan. Odola ikustean aurrera egingo dut. Horrela, nik Egiptoarrak jotzean, izurriak ez zaituzte zuek suntsituko. Egun hau gogoangarri izango duzue eta jaunaren ohorez festa nagusiz ospatuko. Festa hau legeindarrez ezarriko duzue belaunez belaun. Paskoa gordetzen zutenek beti izan zuten jainkoaren promesa eta mirarien grazia. Salmoen 91 kapituluko 7 bertsoa joan gaitezen. Zure ezkerraldean 1000, zure eskuinaldean 10.000 erorita ere, zu ez zaitu joko. Begiak zabaldu orduko ikusiko duzu gaiztoen zigor ordaina. Jauna hartu baituzu babesleku, goigoikoa bizileku. Ez zaizu zoritzarrik gertatuko, ez da zure etxera hondamenik iritsiko. Bere aingeruei aginduko die zu nonai ere zaintzeko. Besoetan eramango zaituzte, harriekin estropezu egin ez dezazun. Ez alda preziatua, doaintzua eta zoragarria jainkoak itun berriko Paskoa gordetzen duen herriari emandako promesa? Jainkoak irakasten digu zergatik den Paskoa ezinbesteko egia bizigaren garaiotan. Ikus dezagun Ezekielen 7 kapituluko 2 bertsoa. Gizaseme, hau diotzot nik, jainko jaunak, Israel herriari. Amaiera. Badator amaiera herrialde honetako 4 bazterretaraino. Zuretzat ere amaiera da orain. Neure haserrea izuriko dut zure kontra. Zeure jokabidearen arabera epaituko zaitut eta egintza iguingarri guztien kontu eskatuko. Ez dizut errukirik izango, ezta barkatuko ere, zeure jokabideak merezitako ordaina emango dizut. Eta zeure egintza iguingarrien ondorioak jasan beharko dituzu. Orduan jakingo duzu ni naizela jauna. Hau diot nik, jainko jaunak. Zoritzarra zoritzarraren gain. Badator zoritzarra. Amaiera dator, badator. Gainean duzue amaiera, hor dator, hor. Zuen txanda da, herrialde honetako biztanleok. Badator garaia, hurbilda eguna. Pozaren ordez izua izango da mendi gainetan. Gaur egun, entzun gabeko hondamendi asko gertatzen ari dira. Ez al zaude ados itun berriko Paskoa dela une honetan beharrezko egiarik handiena? Horregatik esan zuen jainkoak bere herriak beti marka bat izan behar zuela kopetan hondamendietatik ihes egiteko. Irakur dezagun jainkoaren hitza Ezekielen 9 kapituluko 3 bertsoa. Israelgo jainkoaren aintza, euskarritzat zituen kerubinen gainetik altxaturik, tenpluko sarrerarantz joan zen. Orduan, liozko jantzia eta gerrian idazteko tresnak zeuzkan gizonari dei egin. Eta esan zion jaunak, zoaz Jerusalem hiri osoan zehar. Eta egint itxurako ikur bat bertan egiten diren, iguingarritasun guztiengatik intziri eta negar egiten dutenen bekokian. Orain ikus dezagun 5 bertsoa. Eta besteei zera esaten entzun nuen. Ibili hirian berorren atzetik eta egin triskantza errukirik gabe, ez barkatu inori. Agureak, neska eta mutil gazteak, haur eta emakumeak, hil eta garbi itzazue denak. Baina ez ukitut ikurra daraman inor. Ez aldago idatzita irteera kapitulua 12an. Pasko bildotzaren odola etxeetan igurtzi zutenei. Aingeru suntsitzaileak ez ziela hondamendirik ekarri.
baizik eta haien gainetik pasa zela, jarri marka bat kopetan, bertan egiten diren iguingarrikeriengatik atsekabetu eta deitoratzen direnei. Ez ukitu marka duen inor. Hauek salbazioa jaso zutenak dira. Horregatik hondamendiak gainetik igaro zitzaizkien, ez haietatik. Paskoa egia ezinbestekoa da guretzat, hondamendien garaian bizi baikara. Ikus Lukasen 22. kapituluko 7. bertsoa. Iritsi zen legamia gabeko ogien jaieguna, Pasko bildotza hil behar zeneko eguna. Orduan, Pedro eta Joan bidali zituen Jesusek, esanez, zoazte guretzat, Pasko afaria prestatzera. Zer esan zuen Jesusek Paskoari buruz? Zoazte guretzat, Pasko afaria prestatzera. 9. bertsoa. Haiek galdetu zioten, non prestatu behar dugu? Jesusek erantzun, ara, hirian sartzean, ursuila daraman gizon batekin egingo duzue topo. Jarraitu berari sartuko den etxeraino. Eta esan bertako nagusiari, maizuak galdetzen dizu non duen ikasleekin Pasko bildotza jateko tokia. Hark gela zabal bat erakutsiko dizue goian, jantzirik, prestatu antze. Joan ziren, eta dena Jesusek esan bezala gertatu zitzaien, eta Pasko afaria prestatu zuten. Ordua etorri zenean, Jesus mahaian jarri zen apostoluekin. Eta esan zien, banuen gogoa sufritu aurretik Pasko afari hau zuekin egiteko. Goazen 19. bertsoa. Gero, ogia hartu zuen eta, ezkeroneko otoitza egin ondoren, zatitu eta ikasleei eman zien, esanez, hau nire gorputza da, zuentzat ematen dena. Egizue hau nire oroigarri. Berdin egin zuen koparekin afalondoan, esanez, kopa hau itun berria da, zuentzat izurtzen den nire odolaz jainkoak ezarria. Irrikitan ospatu nahi zuen itun berriko Paskoa Kristoren bihotz sutsutik ezarri zen. Grabatu dezagun berriro ere Paskoa, mirarien jaia, gure bihotzetan. Zinez eskatzen dizuet zeruko erreinuan sartu daitezkeenak izan zaitezten. Honekin, gaurko sermoia amaitu nahi nuke. Mila esker.